behar izan zuen zerbait azaltzeko, zergaitu zuen galdetzeko gaitasuna azken batean, zergaitiaren zergaitia, sinestu ezin zebilen, norbaitek nahi gabe begiak izterakoan, bidez ezagun baten amaieran zegoela, berarekin, izan ametza. Betikotasunaren bila luze hori botoia ofen jarrita maitua dago. Ez zituen gaituzte begi honen pean, ona eta txarraren patroia enpozatuz, baina botoia ofen jarri bezain pronto, esorik ez txarrik. Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda erda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda erda jainkoa! Galdera honen erantzuna nik ez dakit naiz eta pilo asmatzeko kapaza izan. Argi daukadana honako hau da, heriotzaren mamuarekin manipulatu gaituztela, eta manipulazioa borrotatzen dut, horregaitik. Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda erda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa!
gatz hori hartu itzazu gure lurra lasai, lasai agentzietan merketa on motorek daukaten dena salgai. Ez dezagun zan, ez dezagun gehiagorik zan, ez dezagun zan, ez dezagun gehiagorik zan. Luxuzko etxe